Sorkunde, berdintasunaren bultzatzailea edo, besteen iritzi axola esaion pertsona edo, eta dietista edo den emakumeak. Teo, jatorri nigeriarra, esku fina eta ametxandiak dituen mutila ezagutzen du. Maitemindu egiten dira edo. Nora izeneko ume bat izan eta familia zoriontsu bat osatzen dute edo. Nora, arrapatuta sentitzen da. Eta egun batean, kartzela hortatik irteteko aukera ikusten du. Ama, hilda dagoen plantak egiten, arrapatzen duenean. Gurasoei, adoptatuak direla esan eta kartzelako atea apurtzen du. Hori gertatu ondoren, pertsona ez ezagun batekin hitz egiten du. Nora, bizitza zoriontsuaren bila joaten da, agian pertsona ez ezagun horrekin. Zer gertatuko da,